liburunen gorputzaz zein egun honetan, azalaz eta edizioaz hitz ere egin nahiko genituzke. Izan ere, mamira eta gorputzera atea azala da, eta, egia esan, hasiera batean pentsatu genunean nondik heldu azalaren diseinuari, otu zitzaigun justu, libre aritzeko aukera izan zitekela biderik interesgarriena, hau da, liburuak iradokitzen zugun horri tira eta zerbait sortzea. Baina, prozesu hortan jabetu ginean euskarak ere behar zituela autore hauen azalak eta gorputzak, eta beraien azalera ere importantea azala gure azala hauetan, eskafandraren azaletan. Horregatik bitumak denengo honetatik hasita itzuliko ditugun autoreen azalak, aurpegiak, gorputzak ekarriko ditu azaletara, okupatu dezaten espazio guzti hori beraien gorputzekin ere. Eta, gero egia esan amestu genuen eztasunaz eta beztasunaz ari gehan honetan, liburuari ere ertz beltza jartzea. Eta, amestutako hori posible izan da, eta egia esan, ederra izan da edizioa zaugarri hauek eukitzea.